Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenenak errepasatzeko. Gaur martxoaren 14 da eta zingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Ibon Iparragirre ondarrutarrak Basauriko espetxean preso egoten jarraitzen du. Joan den asteko barikuan atxilotu zuten bilatze eta atzemateko agindu bat tarteko. Iparragirreri 2008an Ondarrako ertzainetxearen aurka egindako atentatuan parte hartu izana egozten diote. Ondarrutarrari 289 urteko kartzela zigorra ezarri diote. Basauriko espetxeko tratamendu juntak ez du momentuz Ibon Iparragirre ondarrutarraren kasua aztertu. Bai Iparragirreren abokatuak eta baita senideak ere azterketa horren zain daude. Bien bitartean, Iparragirreri 1.2 artikulua ezartzeko eskaerak han eta hemen egiten ari dira. Artikulu horrek kartzela zigorra etxean betetzea ahalbidetzen du. Julen Arzuaga, EH Bilduren legebiltzarkideak, gaixo dauden presoak eta 70 urtetik gorakoak askatzeko eskatu du. Lab osasungintzak deituta berriz, gaur Usansolo Galdakaoko ospitalean, elkarretaratzea egingo dute eguerdiko 12etan, Iparragirreren egoera salatu eta aske lagatzeko exigitzeko. Ondarrutarrak 8. eguna beteko du gaur Basauriko espetxean. Iparra galdu bai plataformak kezkaz bizi du egoera. Kartzelan igarotzen duen egun bakoitza arrisku egun bat dela dio. Epe laburrean erantzun garbirik ez badute jasotzen, mobilizazioak indartuko dituztela ere iragarri dute. Bertsolari gazteen 22. BBK sariketan Leartibaiko taldeak aurrera egitea lortu du. Bilboaldeko taldea atzean lagata, bertokoek txapelketan jarraitzea lortu dute. Asteon Markina Semenen nor baino nor aritu ostean, orain datorren astean, Durangaldeko taldeari aurre egin beharko diote bertokoek. Abiak dira Leartibaikoak bertzotan, gaztetatik gainera, eta horixe erakutsi zuten martitzenean, Markina Ximengo Leartibai ikastetxean ospatu zen kanporaketan. Bilboaldeko taldea eduki zuten bertokoek aurrez aurre, eta 453 puntugaz Leartibaikoak irabazten atera ziren. Txapelketako saioa ikusten areto bete jende egon zen. Saioa ikusteagaz gain, ikusleek euren lagunak zirenak animatu ere egin zituzten. Orain urrengo geldialdia Durango edukiko dute. Hori ostera, hilaren 19an izango da. Orduan, Leartibai eta Durangaldea neurtuko dira. Aste honetako saioa irabazita, datorren astera begira geratu dira orain bertoko bertsolari gazteak. Zakarrontzi gehiegi. Horixe da mendizale batzuek Aulestiko Santa Eufemi mendiko zelaian dauden zakarrontziak ikustean egin duten salaketa. Guztira 30 zakarrontzi baino gehiago daude eta mendizaleen esanetan hori ez da irtenbidea. Eurek diotenez kontzientziazioa da landu behar dena. Lehen ez modura, orain, Aulestiko Santa Eufemiko zelaiak bestelako itxura dauka. 30 zakarrontzik zelaiak lehen zuen itxura guztiz aldatu dute. Mendizaleen esanetan, hori ez da mendi bateko zelaiak eduki behar duen itxura. Horien esanetan, mendira doazenek samarrak eurekin eraman behar dituzte. Egoera horren aurrean, mendizaleek salaketa egin nahi izan dute. Eta mendizaleek egiten duten salaketa hori berretsi dute mendizale taldeek eta eguzki talde ekologistak ere. Azken horrek, gainera, mendiko zakarrontzietan hondakinen sailkapena ez dela ondo egiten esan du. Salaketaren harira, Aulestiko udalak ere adierazpenak egin ditu, eta egoerari beste buelta bat emateko konpromisoa hartu dute. Bien bitartean, eta askoren atsekaberako, Santa Eufemiko zelaiak zakarrontziz beteta egoten jarraituko du. Espainiak estreinako egin duen berdel kuotaren banaketa justua dela esan dute bertoko arrantzaleek. Berdela arrantzatzeko kanpaina hasteko aste batzuk falta direnean, kuotaren banaketa horrek hautsakarrotu ditu bateko eta besteko arrantzaleen artean. Lizkarra kalbo batera lagata bertokoek pozik baina triunfalismo barik daudela esan dute. Berdelari dagokion kuotaren barne banaketa bat egitea erabaki du Espainiak lehen aldiz. Txikizkako modalitatean Gipuzkoari eta Bizkaiari kuota osoaren 142 egokitu zaie. Hau da, 4.000 tona inguru aurten.
Kopuruagaz pozik, baina triunfalismo barik daudela esan dute jaurlaritzak eta arrantzalek, proposamena justua delako. Korapilatsuak izan dira negoziazioak. Hego Euskal Herriko arrantzalek eta Kantabriakoek beti arrantzatu izan dute berdela. Asturiaskoek eta Galiziakoek ostera gutxi erreparatu izan diote arrain horri. Baina aurten eurek ere zati handiagoa erreklamatu dute. Negoziazioetan eskubide historikoak kontuan hartzeko eskatu dute Euskal Arrantzalek. Azkenean eredu misto baten aldeko autua egin du Espainiako gobernuak. Harrapaketa historikoak ontzien tonaje kopurua eta ontzi historikoen presentzia hartu ditu kontuan. Ministro agindu baten bidez egin du proposamena. Espainiako gobernuak ministro agindua kaleratu eta gero ere haserre jarraitzen dute asturiarrek. Hala, kuoten banaketa geldiarazteko auzitara joko dutela esan du Asturiasko gobernuak. Kuotaren oinarriak mahai gainean daudela, berdelaren arrantzua aste batzuk barru jarriko da abian. Andoni Aretxabaleta pelotari markinarrak hitzordu berezia dauka asteburu honetan. Izan ere, oraingoan markina Semenen jokatuko du, alegia bere herrian. Eskuz binakako pelota txapelketan Aimar Olaizolagaz batera nor baino nor arituko da markinarra. Sarrera guztiak agortuta daude eta ondorioz Aretxabaletak herritarren babes handia somatuko du. Eskupilotako hainbat zaletu batu ziren, atzo goizean Markina Semengo udal pilotalekuan. Biharko neurketan erabiliko dituzten piloten aukerak eta zeukaten Olaizola bigarrenak, Aretxabaletak, Titin hirugarrenak eta Merino bigarrenak. Eta zaleek ez zuten aukera galdu nahi izan. Pilota guztiak probatu ostean, aukeraketagaz gustura geratu zirela adierazi zuten. Bestalde, frontoia espero zutena baino handiagoa iruditu zitzaien. Estreinako aldia da, profesional mailako eskuz binakako txapelketa Markina Semengo frontoian jokatzen dela, eta pilotari batzuk lehen aldiz zeuden bertan. Frontoi zabala denez, angelu guztiak aprobetxatu beharko dituztela adierazi zuen Olaizolak. Titini berriz, ikusleak urre egotea eta garaiera gustatu zitzaizkion. Pilotak botea ondo ematen duela ere esan zuen. Partidua bihar arratsaldeko 5 eta 4 hasiko da, eta sarrera guztiak agortuta daude. Edonola ere, norgehiagokak sortu duen ikusmina ikaragarria da. Herriz-herri taldeak sortzen ibili eta gero Leartibaiko eta Mutrikoko herritarrak hasi dira gure esku dago dinamikaren baitan elkarlanean ekintzak antolatzen. Eta horren adibide da joan den asteko Domekan Kalamendi mendian egindakoa. Bertan, esku erraldoia eraiki zuten. Banan, pertsonaz pertsona, ekainean egingo den modura. Horrelantxerik eraiki zuten joan den asteko Domekan esku erraldoia Leartibai eta Mutrikoko herritarrek Kalamendin. Gure esku dago dinamikarekin bat eginez, herriz-herriko taldeek edota norbanakoek erabakitze eskubideren aldeko beste aldarri bat egin zuten. Ekaineko ekintza nagusia ailegatu aurretik, herrietako motorrak hasi dira martxan, eta horren adibide dira azken aldian egiten ari diren ekaintzak. Eguraldia ere aldeko diku zuten herritarrek, eta zelai berdean eskurduina bizta-biztan geratu zen. Har dezagun bidea gure esku dago eta leloari jarraituz, Leartibai eta Mutrikoko herritarrak beste behin ere bidean aurrera jarraitzeko konpromisoa erakutsi dute. Eta asteburuari dagokionez asteon Ondarroara eta Lekeitiora joko dugu. Izan ere bihar Ondarroan lehenengo rock jaialdia ospatuko dute Portuko Ranpan. Eta bihar baita ere Keu Agirretxeak bere azken lana aurkeztuko du Lekeitioko ikusgarrin. Leartibain eta Mutrikun asteburua ekintzaz beteta badator ere oraingoan Ondarroan eta Lekeition egingo dugu geldialdia. 2 hitzordu nagusi daude asteburuan eta bihar dira biak. Ondarroan Portuko Ranpan lehenengo hard rock jaia egingo dute. Horretan Asmotxarrak taldeak 2013 disko berria aurkeztuko du. Baina aurkezpen hori jaialdi baten baitan egingo dute. Kontzertua 10:30 hasiko bada ere aurretik eta atzetik musika izango da protagonista. DJ-en saioekin
horrekin jai giroa goizaldera arte luzatuko da. Jaialdiko sarrerak bihar portuko ranpan egongo dira salgai, 3 eurotan. Bihar baita ere, Keu Agirretxea konpositore eta bakarlari ondarrutarrak B presioaren erdialdean bere azken lana aurkeztuko du ikusgarrin gaueko 10etan. Emanaldia ikusteko sarrerak salgai daude kulturretxean. 2 hitzordu horiekin, batean eta bestean, asteburu honetan musika izango da protagonista. Gaurko sausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diogu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikuan barriro ere zuekin ongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur